Orain itxita dago. Horrela ikusita, nork pentsa lezake hemen festa izugarria egon zela. Panpinak taldeak Eurovisionen inoizko arrakastarik handiena izan zuen. Europa guztiko jendea egotu zen aktazio honekin. Bozkatzeko sistema errori zen, ez genekien zarrekin. Euskal Herriko talde bat joan zen lehenengo aldia izan zen. 4 laguneko talde txiki hau ordizian sortu zen, eta inork ez zuen hain urrun ailegatuko zirela pentsatu. Guk Elizako abesbatxan elkar ezagutu genuen, eta diruaren beharra geneukanez, bertsioak egiten hasi ginen. Lehengo, tabernetan joaten ginen, baina gau batean diskografikako tipo bat topatu ginen. Hasieran harrituta geratu nintzen. Neska talde bat zen eta, baina gero ikusi bezain laster, banekien oso onak zirela. Gaua lasaia zirudien, 100. edizioa, baina inongo goraberarik gabe. Eta bapatean haiek agertu ziren. Gaua argitu zen, jendea oihuka hasi zen. Zelako arrakasta. Egia esan, ez nuen espero berzio batek halako erreakzioa edukitzea. Izugarria izan zen. Nire bizitza osoan hitzik gabe gerratu nintzen lehenengo aldia. Abesti hau oso ezaguna da. Urtero Euskal Herriko etxeetan abesten da, baina orain Europa osoan. Beitu, beso bat tatuatu dut. Nire amari ez zitzaion bat ere gustatu, baina taldearekin maite minuta nago. Gainera, euskara ikasten hasi naiz Estokolmoko euskaletxean, ia abesariarekin hitz egiteko aukera dudan. Haien bizitza aldatu da. Orain ezin dira kaletatik lasai ibili. Gure bizitza aldatu da, ezin dugu pintxopotea egin ordiziatik kanpo. Dena den, pena merezi izan du. Bat, bi, hiru, lau! Egindako jira Lady Gagarena baino arrakastatsuagoa izan zen. Eta horren ondoren atseden txikitsu bat hartu dute bere hurrengo superhita prestatzeko.